igandetik aurrea herritarren konfiantza lortuz gero astelehenetik bertatik udal gobernua osatzeko ahaleginak egingo ditugu. Ahalegin horiek izango dira alderdi abertzaleak batzeko udal gobernuaren inguruan, alderdi ezkertiarrak batzeko udal gobernuaren inguruan. Abertzaleek ezin dugu onartu PSOEk bertan gobernatzen jarraitzea. Zakiten antzuteko modu zaire, baina dutu nahi da proposatzen duzuena da bozkatu edan alderdi abertzaleari babesa ematearena, egizan edo beste alderdi abertzale bat izatea. Kargu hartzeko garaian, hori da ulertu egitena edo? Guk argi dakaguna PSOE eta ezin duela jarraitu Andoainen gobernatzen. Eta hogeita hiru astelehenetik aurrera abertzale udaletxe bat nahi dugula. Eta horretan, ateak irikitzen dugu horri. Bentsat bai utzi nahiko genukena argi da hori ez. Anak esan duen bezala helburua hori izan da pixkat negoziaziorako eta hitz egiteko eta elkarrizketarako ateak beti zabal izango ditula bilduk eta zakitez pixkat zukin dezun galderan aritik negoziazioetan ikusi beharko litzateke ez, baina bentsat bai helburua hori dela.